Alde batetik, maiatzak 18aren helburua izango zen, urtarrian egin zen mobilizazio erraldoia, hau da urtarriak 12an lortu genuen, atxikimendu eta lortu genuen, ez, adostasun sozial hori herrietara eramatea. Gure ustez, momentu honetan, herrietan, da daukagun erronka nagusiena, hau da urtarriak 12-tikona, herrietan, egon gara, herrietan dagoen adostasun sozial hori, hau da, konponbidearen alde eta presoen eskubideen errespetoaren alde dagoen adostasun sozial hori artikulatzeko lanean ibili gara. Eta azken finean, maiatzak 18 izango litzateke, edo gure helburua da, maiatzak 18 izatea adostasun sozial horren isla bat, ahalik eta herri gehienetan eta Euskal Herri osoan. Bueno, Bilbon zehazki, pues bueno, lehenik eta behin gogoratu nahi genuen, pues bueno, bagenukala intentsua beste ekimen bat burutzeko, errekan zehar, baina hainbat arazo izan ditugu baimenak eskuratzeko orduan, badaudelako beste ekimen batzuk justo asteburu honetan. Orduan azkenean moldatu behar izan dugu egitaraua bera, eta maiatzaren 18an Bilbon goizez auzoetan elkarretaratzeak egingo dira, edo ekimentsuak egingo dira. Orain arte ditugun deialdiak finkoak hiru dira, bai Indautxun, bai Otxarkoagan eta bai San Ignazio eta Ibarreko Landako herri bilgunek deituta, eta arratsaldez berriz Bilbo mailako ekimena burutuko genuke. Gure intentsioa gure helburua da arratsaldeko 6etan Arriaga plaza betetzea, eta ondoren egingo duguna izango da ekimen kultural ibiltaria, hau da, hainbat musikari eta bertsolariekin harremanetan egon gara, eta euren parte hartzea eta euren implikazioa lortu egin dugu. Orduan 7etatik aurrera, behin konzentrazio hori bukatuta, Arriaga plaza bete eta gero, Aldezarreko kaletan zehar, fanfarria eta musika talde hauekin eta bertsolari hauekin ekimen kulturala burutuko dugu. Eta bukatzeko azkenean, beranduago eta behin ekimen kulturala bukatuta, 7 gaztetxean, jaitxo bat antolatu dugu, bertan ere, pues bueno, parte hartzera konbidatzen zaituzte. Kriston garrantzia ematen diogu guk momentu honetan presoen afera nazioartean zabaltzari. Nazioartean badago Euskal Herriaren inguruan eta preso eta islariek bizi dituzten salbuespen egoeren inguruan eta eskubide urraketen inguruan informazio gutxi. Azkenengo hilabetetan, bai Estrasburgon, bai pasan astean Katalunian zehar egin ditugun biretan, saiatu egin gara horren berri ematen, bai Euskal Herrian, momentu honetan bizitan egoeraren informazioa pasatzen, baina batez ere preso eta islariek bizi dituzten eskubide urraketen informazioa trasladatzen. Hortik, guretzako garrantzitsuena da bidez bat zabaldu dugula, guretzako garrantzitsua dan bide bat. Horrek hasiak jada utzi dituela, horren adibide da maiatzaren 18an bebai hainbat herrialdetan eta Euskal Herritik kanpo hainbat hiriburuetan eta hainbat hirietan mobilizazioak burutuko direla. Katalunian, burutuko dira Londresen, burutuko dira Hego Amerikan, bai Uruguain, bai Argentinan, burutuko dira baita ere Espainiar estatuan zehar mobilizazioaren bat, eta hori guretzako azken finean kriston garrantzia dauka, gure ustez nazioarteko implikazioa bebai oso garrantzitsua dalako azken finean presoen afera konpondu nahi baldin badugu. Egon diren aldaketak txarrera izan dira oso. Gure ustez ere momentu honetan espetxe politika blokeo egoera baten aurkitzen da. Blokeo egoera hori oso arriskutsua da gure ustez. Baita ere involuzio aztarna batzuk nabaritu ahal izan ditugu azkenengo hilabetetan presoen egoerari dagokionez eta espetxe politikaren egoerari dagokionez. Orduan gure ustez, momentu honetan,
bai Espainiar eta bai Frantziar estatuak Euskal Herriak eskatzen duen kontrako norabidea hartzen ari du. Horregaitik, berriz ere, pues bueno, azkenengo urte terdian herriratik egin dugun bezala, eskatzen duguna da espetxe politika bera konponbide klabetan kokatzea eta hori da gure eskakizun nagusia. Hau da, gu giza eskubideen errespetutik, irtenbide edo konponbide politikora urratsa ematea azken finean herri honetan bueno, bakea lortzeko. Hau da, azkenengo hilabetetan erabiltzen edo erabili dugun mezua giza eskubideak irtenbidea bakea da guretza eta inzuzen ere estatuei egiten diegun eskakizun konkretua. Azkenengo hilabetetan beste bi kasu, ez? Edo beste bi egoera edo beste bi kasu larri gehitu behar izan dizkiogu zerrendari, bai Tome Ventura eta bai Fernandez iradiren egoera gehitu behar izan dizkiogu. Ikusten duguna eta aurrekoan komentatu izan dudan bezala, gaixo diren presoen askatasuna bere alako edo gutxienez eman behar da urrats bat eta lehen bailen eman behar da urrats bat da. Estatuen blokeoak azken finean baita ere, ez? Gaixo diren presoi, pues bueno, afektatzen dira, eta orduan gure ustez bai da momentua, ez? Lehenik eta behin bi egoera larri aldatzeko. Bata, da gaixo diren presoena eta hor badaukagu Bilbon ere, ez? Inma Berriozabalen kasua. Baita ere, maiatzaren 18a Inmaren askatasuna eskatzeko eguna da guretzat, baina horrekin batera baita ere ikusten duguna da doktrinarekin, pues bueno, bai doktrinarekin eta bai biziarteko zigorrarekin bukatzeko garaia dela. Bi urrats horiek dira salbuespen neurriak aldatzeko eman behar dien lehenengo bi urratsak, eta gure ustez, pues bueno, momentu honetan denbora pasatzea eta denbora tarte gehiago ematea azken finean nolako egoerak larritzen ditu. Bai gaizo diren presoen egoera, bai momentu honetan espetxean mantentzen diren presoen egoera, eta horregaitik, pues bueno, 15 preso hauek berehala askatzea, baina horrekin batera gainontzeko presoen eskubideak eta gainontzeko presoen, ez, bizi baldintza egokiak bermatzea ezinbestekoa da. Orain dela gutxi Estrasburgon bista bat eman da Inés del Río kasuaren inguruan. Jarraitzen du egoera, ez? Egoera hori salbuespen egoera bat izaten. Ez dakigu zehatz mehatz zein datetan aterako dan sententzia hori, baina baita ere, pues bueno, adi egon behar gara eta behin sententzia aterata, pues bueno, baita ere Euskal Herritik eta, ez? Eta nazioarteari begira bebai eta estatuei begira, bueno, herri honek erantzun behar izango du eta herri honek mobilizazio presioa eta baita ere, ez, indar metak eta indar aktibazioaren bitartez presoen egorei konponbidea eman beharko die. Ba, egun momentu honetan aukera guztiak edo gutxienez sententziari begira aukera guztiak kontemplatzen ditugu. Bai Inesen alde izatearena sententzia, baina bebai baliteke, bueno, Inesen kontra bebai sententzia emotea. Eta argi daukaguna da, bueno, berez Espainiar estatua eta, ez, bai Fernandez Díaz ministroak eta bai, ez, Gallardón ministroak aipatu izan duten bezala, ez daukatela, ez, intentsio hundirik, Inesen aldeko balizko sententzia bat, onartzeko intentsion dirik ez dutela. Horregatik gure ustez, bueno, nahiz eta Inesen aldeko sententzia bat eman, egon daiteke aukera non Espainian estatuak ez betetzearena Estrasburgoko sententzia hori eta jarraitzea urratzen giza eskubideak, bai Inesen kasuan eta bai gainontzeko kasuetan. Horregatik uste duguna da, pues bueno, gure bidea eta herrirak zabalduta daukan bidea, eta Euskal Herrian zabalik dagoen bidea, azken finean gero eta indar gehiago biltzea, gero eta presio gehiago areagotzea, ez? Olako egoerak eman ez daitezen, eta horrekin batera eskatzearena eta presionatzea, bai Espainia estatua eta bai Frantziara estatuak,
Inez askatzeko, pues bueno, balitekelako, nahiz eta sententzialdeko izan, lehen esan dudan bezala, bere alako askatasunik ez ematea.